Kaixo artista, zelan zoazte, oposaketekin, zelan daramazue. Beno ja ikusten duzuenez, programak eta didaktikoa nola egin azaldu dizuet, kasu praktikoak ere bai, agian zeozer gehiago behar duzue, hortzen nabil zuen ekarpena jasotzen eta azalpen gehiago behar baldin badituzue aurrera eta gehiago azalduko du, baina gaur, dekretu berriaren inguruan hitz egingo dizuet, baina dekretu berriaren inguruan nire ustez interesatzen zaizuena ez da dana goitik bera eta ordubeteko bideo bat jartzea, baizik eta ze demontre aldatzen den aurreko dekretutik 216/2015 dekretutik dekretu berrira, 317/2023 dekretua. Horretarako, hemen, dokumentu hauen barruan, gero bideoaren deskribapenean beko partean ikusiko duzuena, dokumentu bat sortu dut bi dekretuekin. Alde batean, 216/2015 dekretua dago, eta bestean, 317/2023 dekretua. Orduan, aurreko dekretuan zein izan zen batez ere garrantzitsuena? 9. artikulua, nire ustez, metodologia. 27. artikulua, nola irakasleuen artean koordinatzen garen, eta 29. nola familiakoekin koordinatzen garen. Gero, 17. anistasunarena, eta azkenik ebaluaketarena 56. Egia da beste baten bat zegoela, adibidez ikateena eta baina Eta berrian orduan zer? Nire ustez. 2. artikuluan definizio berriak agertzen dira, adibidez kompetentzia etapako helburu edukin eta ebaluazio irizpide lorpenadezle esan beharrean beste zuzera agertzen da, orain txegoaz. Geroz, 9. artikulua izan beharrean 5 eta 6. artikuluak daude, non printzipio orokorrak eta pedagogikoak agertzen diren. Bestetik, lehengo 27-29 nola deitzen dira orain? 19 eta 18. Ordena aldatzen da, kontuz. 19. da irakasle taldearena, berdina, guk horren inguruan hitz egiteko, eta bestea da, familien lankidetza inplikaz da pareskakuntza garen ditzena, adingabeko ikasleen guraso eta legezko tutoreak, ikaslearen hezkuntza prozesuan parte hartzea eta inplika. Hau da, programak eta didaktikoan 5.5 tutoretza planen barruan, nola irakastetik aratago egiten dugun, tutoreok eta nola tutorizatzen du. Gero, 17. artikulua anistasunaren trataerarena, dekretu berrian da, 23. artikulua hezkuntza erantzuna, hezkuntza sistema inklusiboaren esparruan. Eta azkenik, 56. artikulua ebaluaketarena, orain, 31. ikaskuntzen agotz. Baina esan nahi dizuedana da, ez pentsa hainbeste aldatzen duenik. Nire ustez, dekretu berrian, kompetentzia berriak agertzen dira, bestera batean planteatzen dira kompetentziak alde batetik, bestetik arazo egoerak izan beharrean jakintza egoerak agertzen dira, iaia gauza berbera, ezta? Eta ia bestetik nola planteatzen den kurrikuluma hor funtsezko kompetentziekin eta gauzari. Orduan horren inguruan noa, baina gogoratu 2., 4. eta 6. mailako programak eta didaktikoa eginda, aurreko dekretua erabil daitekela, eta nire gomendioa, gero gaitegia aurrera eramatean, edo kasu praktikoak azaltzean, aurrekoak erabiltzea, baina nola berriak eguneratzen duen. Horregaitik proposatzen dizuen dokumentu hau, non azalpen horiek agertzen. Beraz, az gaitezen definizioekin. 2. definizioak agertzen dira, eta hor, helburuak zeintzuk diren, irteera profila non deskriptore operatiboak azaltzen diren, funtsezko kompetentziak zeintzuk diren, kompetentzia espezifikoak, gero hauek dakizkizue, oinarrizko jakintza, horrela eta horrela, orduan, eta ikas egoerak, nola ez, arazo egoerak izan beharrean, ikas egoera, jakintza egoera uste dut esan duala lehen. Eta Heziberri 2020 izan beharrean, ikaskuntzarako diseinu unibertsala. Orduan, eman begirada bat ondo ikasi, agian hau azpimarratu behar dut, aztu zaita azpimarratzea, garrantzitsuenak azpimarratuta ditu dalako, eta ea zalantzaren bat duzuen, agian beste bideo batean sakonagoa azalduko dut. Baina hor, funtsezko kompetentziak eta kompetentzia espezifikoekin nahazten zarete, bata
aurreko etapako helburuen modukoa nolabait esateko. Hori bat. Bigarrena, ikas egoerak zeintzuk diren arazo egoerekin konparatzeko, eta azkenik, heziberri hogei beharrean, ikaskuntzarako diseinua. Gero, gure aurreko 9. artikulua, metodologiarena, orain, 6. artikulua da. Orduan hor, zuen programaketa didaktikoan, metodologiaren inguruan hitz egitean aipuren bat egine baduzue, hemen, atal batzuk aproposak dira, baina nire ustez gauza gehienak antzekoak dira bestera batean idatzita, Osue, begira bat, dine. Orduan zuek ikusi nola egin, baina hori metodologiaren barruan, aipuren bat egine baduzu, baina aurreko dekretua erabiliko duzuenez, 2., 4. edo 6. mailako programaketa didaktikoa planteatuta, agian gaitegia aurrera ematean honako aipu baten egin daiteke. Ezkia berdina da, zuek esango, nik behintzat horrela ikusten dut. Hori agian sakonagoa azalduta, gauza gehiago batera daitezke hemen, orduan aproposa da metodologiarena. Gero baldin bagoaz, 19. Anoan pizka bat azkarrago, 19. hor irakasle taldea agertzen da, hor zuek aprobetxatzea aipu berriak egiteko irakasle taldearena 27. egin beharrean. Eta gero familiarena aipatu nahi baduzue gauza bera 18. Karo, hau programaketa didaktikoan ez duzue behar aurreko dekretuarekin egiten baduzue, baina kasu praktikoetan 4. puntuan hor tutoretza planaren atala azaltzean nola koordinatzen garen bai gurasoekin eta baita irakasleekin ere, beste hitzaiekin ere, erabili beharrean 27 eta 9, erabili 18 eta 19 dekretu berrian. Gero, azken aurrekoa 37. artikulua aniztasunaren trataeraren. Eta, horrela izan beharrean 23. artikulua dugu, eta orduan hor, aipu desberdinak dituzue aprobetxatzeko, eta zera. Programaketa didaktikoan 8. puntuan aniztasunen trataeraren inguruan egiten dugu, baina hori esan dako aurreko dekretua erabiliko baduzu, ez da beharrezkoa, baina gaitegian eta kasu praktikoetan aprobetxatu hau ere aipatu. Eta azkenik, 56. artikulua, ebaluaketarena, 31. da, dekretu berrian, eta izue, benetan esan da, nik ez dut desberdintasunik ikusten. Bakarrik gogoratzen da hori funtsezko kompetentzien kontua aurrekoarekin konparatuz lehen zeharkako kompetentziak, disiplinan baitako kompetentziak eta gero horren barruan etapako helburuak, baina horrela bestera baten esaten da. Orduan olako kontuak, baina bestetik antzekoa, orduan aprobetxatu eta esagoiatu gaizu ez pentsagoa. Dekretu berrerekin danak guztiz aldatu behar dut. Kontuz, dekretu hau ez da tabula rasa, zerotik egindako dekretu bat. Orduan aprobetxatu hori eta saiatu haien arteko erlazioak ateratzen. Hemen azpimarratuta daudena. Ados? Espero dut bideo hau zuentzako erabilgarri egin izana, Beste bat arte eta esan dakoa. Zer behar baduzue bideo baten bat, azalpen baten bat, proposamenak eman eta holan. Gero ikaskuntza kooperatibo metodologia igotzea daukat helburu eta beste batzuk. Ados? Artistak ondo ibili eta aurten, bai!